hau berezia izango ez da, gure kasuan, eskolak izteko agindu eman zutenetik, ba, egoera desberdin eta egokitu behar izan gara. Lehenik, etxean egon dela, ba, eskolak ematen jarraitzeko, ba, beste modu bat aurkitu behar izan genuen, ba, plataforma digitalak erabiliz, bideo deiak inez, telefono deiak, mezu elektronikoak, txatak, eta, bueno, gero, bigarren fase batean, ikasleak eskolan hasi dianean, ikasturte hasi da hontan, ba, protokolo beti bat diseinatu behar izan dugu, eta gero hori aplikatu, baina hori zorionez, ezkuntza komunitatean erantzuna bikaina izan da, gure ikasetatik hasita, ikusi beste iketzeu den, ba, pantailan bestaldian nola erantzute zuten, eta baita ere zein azkar egokitu dian protokolo berri da, ez da? Eskolako denin egunetik, txintxo-txintxo, bat egiten zerrin bertzuten eta benetan txalotzeko izan da nahien jarrera. Ezkuntza komunitateko beste agentek ere lagundu dute bai irakasleek, familiek, udalak, azkenean lanen arteko elkarlanean ba, posible izan da egoera berezionei aurre ikian. Eta, bueno, gero baita ere aipatu behar duena gure eskolan, ba, bueno, zorte handikoa gara, ez azkenean, tamaina txikikoa izan da gure artean koordinatzea ba, ez da, ez da inzaila, ez da, naiz eta traba asko izan tarteko. Buruko espazioare lagunga dute, ego eskolak egertu ez baina espazio ez dara lagunek, ba, egoera bereziontan, ba, laguntzen digute, normaltasun berri ontara egokitzen. Bueno, dara kontuan hartuta, ba, balorazioa ona dela, esango genuke naiz eta guk ere irakasle bezala, beste lanbide askotan bezala xe baldintzak edukiko garren, ba, bueno, lortu behu, nola edo da, egoera berri honi aurreitia. Ba, askotan, gure ikasle hauek ere gure zat eredu izan daitezkela, ez da, behi lanik ere asko ikas dezakegula, hori izan da, gure berri hona usitako bat, egoera honi aurrean.